Ongi etorri eta eskerrik asko etortzeagatik. Hainbat topaketa poetiko euskaraz antolatu du Nafarroko Liburutegiak Ateneoarekin elkartalanean eta hauxe izango dugu 3. Eskerrik asko halaber Itxaro Bordari, Juan Luis Zabalari, Inés Castillari eta Jose Miel Bidador poesia taldeari. Eta orain, Inés Castillak hitzartuko du. Hore, bai. Eskerrik asko Nafarroko Liburutegiari baita, Suhatxa erakusketa hemen jartzen usteagatik eta ziklo hau antolatzen laguntzagatik. Esan bezala, Suhatxa erakusketaren inguruan antolatutako ziklo bat izan da, non erakusketa ikusgai egongo den hilabete bukaera arte, Hatxaren poesia elkarteak urtero antolatzen duen liburu argitalpenean parte hartu duten idazleen poesiak azaltzen dira, Agustin Zamorak egindako eskulturarekin batera, eta esandakoa hilabete bukaera arte ikusgai egongo da Nafarroako Liburutegian. Suhatxa erakusketarekin batera, aprobatxatu dugu, bertan parte hartu duten idazle batzuekin topaketak izateko, gaurkoa 3. izango da, lehenbizikoa Mirina Gurmea berekin izan genuen, apirilaren 4. 2. apirilaren 12. Amaia Lasagontzen eta Jon Mari Irigoyeni ere aipamena egin genion, bere lanaren inguruan aritu ginen, eta gaurkoan esan bezala, Itxaro Borda eta Juan Luis Zabala ditugu, beraiek ere parte hartu dutelako Suhatxa erakusketan, Hatxaren elkarteak antolatzen duen poesia bilduma horretan, eta beraz, beraiekin arituko gara gaur. Eskerrik asko bioi, etortzeagatik. Eta, ni aurreko bietan bezala, hasiko naiz biek Suhatxa erakusketan daukaten poesia erakurtzen. Eta ondoren, banan-banan, hasiko gara beraiekin. Itxaro Bordaren poesiak honela dio. Lur ikara munduaren duda, violence is not protected by the First Amendment. Eta gu zintzilik, lautada berdeko kanta entzun nahian. Eta Juan Luis Zabalaren poesiak horrela dio. Medikuak besoak atzean atxiki eta min egiteraino bihurritu dizkit eta gero errandit. Kontsulta horri bat emango dizut traumatologoarengana joateko. Politak biak. Esanguratsuak. Bestaldean, bideoaren bestaldean daudenentzat Agustinek esan duen errepikatuko dut. Hemen Itxaro Bordaren olerkia hau da, baina Juan Luis Zabalaren olerkiaren parte bat besterik ez da, ezta? Ados. Olerki, aurkeztu zuten olerkiaren zati bat dira biak, ezta? Hoxe, argituta. Beraz, Itxaro Bordarekin hasiko gara. Itxaro Borda oso ezaguna da, uste dut aurkezpen handirik ez duela behar, baina Itxaro Borda Oragarren sortu zen, Baxio Nafarroa, beraz Nafarra bada. Ze orain arte izan dugu Bizkaitar bat, Gipuzkoar bat, eta gaur izango dugu iparraldeko Nafar bat, eta beste Gipuzkoar bat, Nafarra ere. Oragarren sortu zen eta bere bizitzan zehar leku desberdinetan ibili ondoren gaur egun Baionan bizi da. Esan ere, liburuaren eguna ospatu berri ditugula, hemen badauzkagula literaturan lan oparo eta nitza egin duten bi persona. Bai Juan Luis eta bai Itxaro Bordak idatzi dutelako literaturaren genero guztietan, iruditzen zait. Bere lana oso zabala da, baina aipu batzuk emateagatik, Itxaro Bordari buruz esango dut, adibidez, aipagarria dela berak sortu zuen Amaia Espeldoi pertsonaia, novela beltzan,
nik esango nuke Euskal emakume detektibe, lehenbiziko Euskal emakume detektibea dela, eta ez dakit beste bat izan den, horrela liburu ezberdinetan berriz agertu dena, agian baten bat solte bai, baina bueno, Amaia Espeldoi sortu zenuen, eta Amaia Espeldoi zure liburu bat baino gehiagotan azaltzen da, uste du 6etan azaltzen dela, eta esan duzu aurten ja desagertuko dela. Zure azkeneko, desagertu ez duzula gehiago Amaia Espeldoi protagonista moduan azalduko. Ez dakit horrela izango den edo ez. Baina, Eurizitalari esker 2008an idatzi zenuen eleberrian, hori izango da Amaia Espeldoi azaltzen den azken liburua. Ikusiko dugu. Beste liburu bat, baita, Euskadi Saria jaso zuena 2010an, 100% Bask, Euskal Nortasunaren inguruko hausnarketa bat egiten zenuena, bi aipuiek egin nahiko nituzki pixkat zure aurkezpena egiteko. Hau esan da, poesian ere lan zabala duzu, baina horretan zuri emango dizut hitza, poesiaren inguruan hitz egiteko, genero guztiak idatzi dituzu, Maiatz argitaletxea sortu zenuen, Ziaska iparraldeko ikastolen elkartea zen Ziaskaren lehendakari ere izara zara, eta poesiara pasatuko gara. Eta poesian idatzi zenuen lehenbiziko liburua uste dut 84an izan zela, okerrezpanago, eta 84tik hona pila bat liburu idatzi dituzu. Zuri emango dizut hitza pixkat kontatzeko nolako izan den zure ibilbide hori. Pila bat liburu. Iduridu beti gehiegi idatzi dutala. Eta hori dut, sentimendua batzuetan egoiten aizelarik jendekin eta hainbeste liburu idatzik, hainbeste genero jogaturik, uste dut idatz ziteken guzia idatzi dutala, eta gelditzen zait oraino espero dut denbora, are gehiago idazteko. Beti iduritzen zait sobera idatzi dutala, eta sobera idaztean ez dela kalitatezko lana. Hor bada beti hori, hobe da Euskal Herrian eta hori 100 bazk nobelan baditut olako pertsonaiak, euskaltzain famatu eta bilakatzen direnak bakarrik liburu batekin. Batzuetan hobe da Euskal Herrian liburu bakar bat idaztea eta ez arriskatzea beste libururik idazten. Hori parantesiz batekin hasteko gela honen omorea bizka bat pizteko. Egan behar dut poesia idazten dutala, uste dut ene lehen poesiak 8 urte nituela idatzi nituela, postu deus egan nahi, baina halako sentimendu berezi batez jabetu nintzen orduan bakartasuna eta denbora berean sekulan ez aspertzeko baliabide bat. Idaztea. Eta uste dut horren deskubritzeak ona handia egin zidala haur nintzalarik. Eta gero hizkuntza etorri zitzaidan, orduan 8 urtetan pixka asko des euskaldunduan nintzen. 6 urtetan eskolara joanek, ezagutzen duzu historioa, ez dut errepikatuko. Hain laster galtzen ginuen gure mintzaira, haujotzak ginenean, eta ahalgea sartzen zaukuten gure espirituan, gure zainetan, eta oraindik ere batzuetan hor daukadana ene baitan, frantsesez edo hitz egin behar dutanean. Eta hizkuntza euskarara itzuli nintzen, 12 bat urte nituen, eta hor salbai bat bezala ikasi nuen, 12 urteak ziren. Horretzen iz, lehen herria irakurri nuelarik, lehen herria astekaria, eta astekari horrekin ikasi nuen. Lehena, irailaren 11-koa zela, 1973koa, eta Allanderen kontrako estatu kolpea aipatzen zuten, denbora haietan, Txilen.
Txileko, hemen etzinezten, nehorretzen sortua denbora haietan. Bena behaz, batzuk bai. Txileko estatu kolpea, La Monedako, ez dut historioak ondatuko. Hori zen, lehen irakurketa euskaraz, irakurri nuena, desifratu nuena, eta euskara ikasi nuen Lafiten gramatikarekin eta Haize Garbiaren bi hiztegiekin. Eta herria, astero, lehen hitzetik azkenera irakurriz, eta notak hartuz, hizkuntza bat ikasten den bezala. Eta berehala idazten hasi nintzen, eta kasik berehala hasi nintzen herrian publikatzen ere. Uste dut 14-15 urtetan, orain a posteriori badakit gazte egizela. Eta berriz egin behar banuen ebizia, 50 urte igurikatuko nituzke idazten hasi baino lehen, zuhurtziak ala manatuko lekidake. Nahi dut, biziki gazterik hasi nintzen, eta biziki gazterik hasi nintzen Zirku Argian ere kolaboratzen, iparraldeko hainbat astekaritan idazten. Astapenean bertsoak eta poesiak idazten dituen, baina emeki idatzkintza zabaltzen joan zen, eta ipuinetara pasatu nintzen, ipuinetarik artikuluetarik azkenean, 85ean Basilika atera zen lehen novela, dakizuen Zalaparta eragin zuena. Hori ere, enezake berriz egin. Ene bizia hutse egite askoren, nola egan, katea da. Behar bada berriz egin ezake, eta Aries batek gauzak egiten ditu lehenik eta gero ditu kalkulatzen. Beraz, enetzat idaztea beti izan da hori jendekilako harreman hori, eta hori egiaztatu da ere 80ko hamarkadan, 81ean, maiatz sortzeko bildu ginenean, abstintzu ere gurekin zinen denbora haietan. Pixka berantxago, baina hastapenetik, zure lehen tekstuak nik irakurri ditut herrian, beraz, garaikide gira neurri batean. Bai, egan nahi dut, dena hala ere tekstuen aldetik eta publikatzearen aldetik garai berekoak girela. Eta bai, hori, maiatzen sortzeak ere eman zaugun alako plaza bat edo laborategi bat bezala zen, tekstuak are gehiago idazteko, are gehiago ekoizteko, erraiten den bezala. Neoliberalismoaren lehen urteak ziren, ere, behar da gogoratu hortaz 80ko hamarkadan. Beraz, ene burua beti idazten ikusi dut. Ez dut beste gauza handirik egin, idazteaz aparte. Eta beraz horregatik sobera behar bada. Sobera behar bada. Sobera alda, egiazki. Sobera idazten aldugu. Nok egan lezake idazle bati sobera idazten duela. Nik hori askotan entzun dut. Eta jende biziki seriosen partetik. Nola egan dezake norbaitek idazle bati eta bere buruan konfientziarik ez duen idazle bati sobera idazten duela. Baina idaztea euskaraz eta pentsatzen dut beste hizkuntzetan ere beti borroka bat da. Beti borroka bat da. Borroka bat lehenik hiztegiarekin, paper zuriarekin eta irakurleekin ere. Bestela ez ginuke harremanik irakurleekin. 3 elementu horiek triangulo bat bezala osatzen dute guretzat. Eta hor erdian bagabiltza eta poesiak, poesia harremana, poesia harri kolpea, poesia ukabilkada, poesia kritika soziala, poesia amodioa erraiteko, poesia norbait hiltzen denean bere hortzetan azken hitzak erraiteko edo omenaldi baten egiteko. Baina poesia bizitzako zio edo okasione guzientzat erabiltzen dut. Eta baten batek eskatzen badit gure familiako amatxi hilda eta norbaitek nahi lituzke bertsoak edo poema bat kantatu edo egan haren omenez egiten altzinuke, egiten dut beti. Egiten dut beti. Uste dut poesia ere hori dela, da eskuz zabaltasun bat,
da zerbait partekatzen duguna ez bakarrik irakurleekin, ez partekatzen duguna gure inguruko jendartearekin. Eta hori ere garrantzitsua da. Beti ezarten gaituzte leku baterat heldu, eta hori pixka bat jenatoan iz, baina maite dut ere, piedestal batean, gara, mandezagun, itxaro borda, itxaro borda, ez da deus, hitza, papera, eta denbora baizik ez da. Funtsean hori da. Eta beste edozoin bezalako herritar bat da. Eta hori ere, horren kontzientzia ere behar dugu, bestela abiatzen gira gu ere gure auzoetako literatur sistemetan bezala halako elitea eta herrikoia halako dikotomia horretan sartzen gira eta ez dena bat ere, enetzat bere ez da hori helburua. Eta horregatik gehiegi idazten dutela edo gaizki idazten dutela edo enautela ulertzen erraiten dautatelarik onartzen ditut. Ez duten helburua justifikatzen. Jendeak badu eskubidea pentsatzen duena erraiteko norbaiti. Badu betekizuna ere batzuetan moldea jartzeko erraiten duenari. Batzuetan hori ere bada. Haina poesia, bai hori, enetzat hori da poesia, da partekatze hori, momentu hori. Eta gero bakartasun bat da ere, bakartasun handi bat. Astapenean gazte hutsean edo onartzen ez duguna, zenta ikusten ditugu gure inguruan jendeak taldean bizit, haimanak ukaiten eta bar, baina horiek ez dute idazteko denborarik hartzen eta idazteko gaitzeko denbora behar da. Batzuetan poesia ateratzen da, hola, su bat bezala, Austinen aluminiozko eta pirtia horiek bezala, batzuetan hola ateratzen da, bere formarekin eta irakurriko dizuet bat hola atera dena, eta beste batzuetan emaiten da, 20 urte, zerbait pentsatu, senditu, gogoetatu, furtiboki eta buru muinetik pasatu, ideia baten papererat eramaten. Denbora asko batzuetan behar da. Eta bizitzan bezala, azkenean poesia bizitzari lotua da. Nahiz eta badituen bere teknikak eta bizitzaz aparteko zerbait den ere denbora berean. Bizitza da, baina ez da bizitza ere denbora berean, bi gauza horiek badira. Gero, enuke sobera luze izan nahi? Azken ideia bat eganen dut, eta gero pasatuko diotitza, pasatuko dizut. Gero, egan behar da ere, poesiak lotzen gaituela gure hizkuntzari, biztan dena, baina ez bakarrik gureari. Gure baitan ditugun, gure hizkuntzaren baitako 1000 hizkuntzer. Eta uste dut hizkuntzarekin, beti egiten daukute behar dugula xuxen idatzi, behar dugula batuaren eredua errespetatu, ez dela despideratu behar, eta bar. Baina idazle batek eta poeta batek hizkuntza nahi duen bezala erabiltzen aldu. Eta nahi badu asmatu bere hizkuntzaren baitako beste hizkuntza bat egiten aldu. Eta nahi baditu bere baitan dituen beste hizkuntza. Gure baitako jatorrizko hizkuntza anitz horiez gain baditugu gure kultura egiten duten beste hizkuntzak ere. Eta gu Euskal Herrian ongi plazatuak gira, leku ona dugu, eta alde batetik dugu Frantzia eta bere kultura literario handia, eta bestetik dugu eta Espainia, eta bere kultura literario handia, eta kontinenteka konsideratzen aldena. Eta espainoletik joaiten gira Hego Ameriketarat eta hainbat literatura, frantsesetik ere joaiten gira Afrikako literaturen ezagutzera, ez dakit nik Aimé Césaire edo Leopold Sédar Senghor, eta badira idazle biziki handiak, eta horiek ere irakurtzen ditugun behar, impactu bat
ukan dezakete eta ukaiten dute askotan euskaraz gure hizkuntza horietan idazten ditugun tekstu horietan. Eta uste dut hori garrantzitsua dela, hor ere batzuek egiten dute, bai euskalduna zira, beraz zurea da euskaraz egitea eta kito. Egia, euskaraz eta kito. Nik txantxetan egiten du beti euskaraz eta klito, baina hori barkatu. Pixka bat gordina da, tenore honetan. Baina bera da, pixka bat trufatzeko ere egiten dizkiguten injonzio horietaz. Eta uste dut idazten dugularik, bai igaldean eta bai iparaldean, izanik poeta hasiberria edo poeta zohitua, denek idazten dugu gure inguratzen gaituzten zurun bilo kultural horiek liseritu eta hori gauzatzen saiatuz paperean. Ez baigira bakarrik bizi, gure hizkuntzak ez dira bakarrik bizi, euskara ere ez da bakarrik bizi. Zer litzateke euskara, ez zen izan latina edo latinetik hartu ditugun hitzak edo orain ari gira inglesetik hitzak hartzen eta euskaratzen. Googletu edo nik whatsappatu edo holako hitzak sartzen ditugu, momentuan pixka bat arraro egiten zaizkigu, baina gazte jendetan hitz horiek naturalak dira eta euskaraz dira. Baina nahi dut, hor girela halako bidekurutze linguistiko matzuetan, linguistikoak dira, baina kulturalak ere dira, eta eni duritzen zait beti poeta izateko edo poeta izateko baldintzetarik bat dela, denbora berean bakartasun hortan idaztea, norbera bere baitarat bildurik, eta denbora berean belarriak, begiak, larruko poruak, oinak, eskuak denak zabalik eukitzea eta dena hartzea. Izarrak bezala hartzen ditugu espazioan dabiltzan puruska horiek oro eta horrekin egiten dugu poesia eta horrekin egiten dugu poeta garen hori. Hori nahi nuen egan, eta gero balin bada besterik, geroko. Bai, balin badukazu poesiaren bat errezitatzeko, igual, pixkatek kontatu diguzuna jasotzen duen, ze iruditzen zait, kontatu duzun guzti hori, erreflejatzen duzula, zure poema lan parte handi batetan. Irakurriko duzuet, aipatu dut, oiztean, batzuetan poemak heldu direla, xistuan. Hor dira, aldaketarik gabe, eta nahi baginu berean publikatzen ahalko ginutuzke. Eta orain irakurriko izuet horietarik bat. Egin nuelarik kredo zuen izena, baina azken publikazioetan titulua galdu du. Outside nago. Hasbin baino hasbehin bat baizik ez naiz, oraindik ere. Ene poesia soziala dela diotsut. Outsiderat deitzen zaitudan bitartean. Ez dut laudoriorik nahi. Basamortuan oiuz dabilen ahots ibiltaria baizik ez naizelako oraindik ere. Ene poesia soziala dela diotsut. Ez dut ezagupenik nahi. Ez egun, ez bihar, ez etzi. Basamortuan kantari dabilen sakrifikatuaren itzal alderaia baizik ez naiz, dagoeneko. Ene poesia asoziala dela diotsut. No future outside. Outside, no future. Ahantzi dezatela ene poesia asoziala gure amen izerdiak ahantzi dituzten bezala. Amen. Eskerrik asko. Polita izan da, niri gustatu zaite. Eskerrik asko. Itxaroren aldamenean Juan Luis Zabala daukagu. Juan Luis Zabala Azkoitiarra da, nahiz eta Donostien bizi da. Euskal filologia ikasi zuen eta Andoaingo zine eta bideoeskolan aritu zen irakasle urte batzutan.
Eta ondoren Berrian eta Euskaldunon Egunkarian aritu da kultura saileko redaktore moduan, eta uste dut ala segitzen duzula, ez da? Ez, azken urteetan autonomo, itzultzaile autonomo. Ados, bueno, dena dela Berrian segitzen duzu idazten. Bai, kolaboratzaile. Ados. Berrian, Euskaldunon Egunkarian eta beste medio batzutan ere, aritu zara artikuluak idazten, literatura munduan genero guztiak landu dituzu, zuk ere bai. Eleberrietan, lehenbiziko eleberria, 1985 idatzi zenuen, eta, antza denez, zure autobiografikoak dira zure novelak, naizta fikzionatuta izan. Bai, esan dana edo batzutan komentatu dara bezain, batez ere txistu eta biok da nahiko autofikzionala. Besteak ez dira autofikzionalak, baina egia da alterregoan ere oso antzekoak direla. Ez dira zehazki autofikzioak, baina, asko duten ere gandik personajeak. Itxaro, lehen sartu aurretik komentatzen zuen bion ibilbideak, zuzkatela paralelotasun batzuk, eta iruditzen zait Itxarok aipatu duen guzti horren inguruan, zuk ere egin dituzula hausnarketa batzuk zure eleberrietan, eta zure artikulu batzutan, eta pixka bat antzematen da, eta gogoratzen ari nintzen orain atera duzun azken poesia liburuan ere, lehenbiziko poema, onsondo datorrela, azkeneko bota duen, irakurri duen poemarekin, baita? Usten dira zu irakurtzen? Bai. Eta gero, segituko du pixkate kontatzen atentzioa daitu zidan, eta orain, Itxarriri entzun diodanean, bestela gero asko egingo zait. Lotarakoan ditzen da poema. Eta nola dio, lotarakoan argixe hemen dau egiten nuen umetan, eta jaikitakoan almortzau. Bebarrun hasten zen atzerria. Aldi luzea zen arratsaldea, bizitza oso bat uda. Eta oso urruti zeuden itzali, gozaldu eta ezkaratza. Urruti zegoen, ia 3 kilometro, Urrategiko ermita beti txuria ere. Urrutiago Azpeitia, Elgoibar, Zumarraga, orain dena dago gertu, beldurgarri gertu. Bai txikia, mundu gero eta txikiago hau. Umetako hitzaiesek izan ezik. Laburregia da arratsalde hau, laburregia uda osoa, eta neu naiz batez ere labur, beldurgarri labur, gero eta laburrago, hitzaien magalera itzultzeko. Uste dut, badaukala Itxarok esandakoarekin oihartzun batzuk, ez da? Eleberri eta novela, artikulo, hemen badago beste liburu bat non izatekotan jasotzen dituzuna pixka denetatik. Bai, miscelanea edo. Miscelanea bat. Eta inon izatekotan liburu honen izen berdina daukan blog bat ere badaukazu, eduki zenuen. Badaukat, baina bakizu, blogak ez daude modan orain. Eta horrela pixka denetatik jasotzen duzu, eta poesia pixka bat ere jaso daiteko, ezta? Eta, bestetik poesia lanaren, nik pixka aputatuta daukadana, lehenbiziko liburua, Hautsian atza liburua da, 2000 urtean atera zenuena Euskaltzaindiarekin, gero Buktegin ere atera duzu beste bat, ez dut nik asmatu, eta orain Labetik atera berria den Mina hartzeko ere. Hau esan da, hitza pasatuko dizut, eta kontatuko diguzu. Orain dela 20 egun, 21, 3 aste, aurkeztu nuen Mina hartzeko ere. Eta, libura aurkeztu baino lehen konturatu nintzen, liburuak batzen zuen, liburuko poemak batzen zituen zerbait baldin bazuen bildurra zela, eta neurri handi batean beldurrari buruzko poemak zirela aldez edo moldez hauetako asko. Beldurra noski heriotzari, beldurra zartzaroari, beldurra minari, beldurra nostalgiari, beldurra ingurukoak galtzeari.
gauza askori beldurra, eta hain zuzen esan nuen poema koldarrak izan zitekeela liburuaren azpizenburua, poema liburuei azpizenburua jartzeko iturarik balego. Ona etortzeko testua prestatzen asterakoan, etorri zaidan lehenengo hitza ez da izan beldurra, izan da lotsa. Lotsa hiru alderditatik. Batetik, poesia edo poeta izatea oraindik ere nire inguru batzutan behintzat lotsa ematen duen zerbait delako. Eta hau asko nabarmenago zen, ni gaztea nintzenean, nire lagun artean, eta etxean ere, etxean ez izango bereziki lotsagarri izango zanik, baina gure etxean ez zegoen ohitura hundirik literaturarako, zegoen Holokausto liburuzko liburu bat, hori bai, goratzen naiz, argazki benetan impactanteekin, eta holako liburu batzuk bat zegoen. Juanixio izeneko novela bat ere bat zegoen, nunbait Aitona Sanak irakurriko ote zuen pentsatzen dudana. Baina, literaturak ez zegoen leko hondirik. Lagun artean are gutxiago, eta gainera, bakizu ez esaten dan, zerbait gehizki egiten dunari, dedikate a la poesia, poesia, nire inguruan beti hala tokatu zait, neko gutxietxia edo izan da, Eta orduan oraindik ere, idazle izatea batzutan, eta pentsa, Saiz Arbitoriak ere bizi izan du hau, eta Saiz Arbitoriak bizi izan badu, nola ez nik, batzutan kostatu egiten zaigu idazlea garela izatea, halako lotsa bat ematen digu, gehiegizko kategoria bat izango goniz bezala guretzat, eta ja poesiarena askoz gehiago. Batetik, inguru batzutan Parnasoaren gailurra da poeta naizela esatea, eta lotsa ematen dizu zure buruari kategoria ematea, eta beste inguru batzutan, inguru agrafo edo esain kulturaletan, lotsa ematen du poesia lotzen dalako, zesango denik, emetasunarekin, mariko izatearekin, edo, en fin, bigun izatearekin, ñoño, melenga, nahi duzun guztiarekin. Eta nik hori beti izan dut gertu, eta hain zuzen, beti esaten dut, ni armairutik atera nintzela, hau da, idazten nuela, esaten hasi nintzela, eta ez naiz ari armairu, oiko armairu hori, homosexualidadearena, baizik, idazlearen armairutik, nire burua agertu nola idazle moduan, edo bintzat zerbait idazten duen gisa, sari bat irabazi nuenean. Zergatik, diruak ematen dizulako berme hori, justifikazio hori, dirua irabazten badu, nolabait onartzen da idazleak idaztea. Orduan beti poesiak beti pizten dit konplejo hori edo lotsa hori, bi lotsa horiek, batetik gehiagizko kategoria ote dan, eta bestetik gutxi kontrakoa, gutxiespen adjetibo bat esote dan poetarena. Beste lotsa pixka bat ematen dit baita ere poesia hitz egitea, ez izanik, eta hortan Itxaro ere ez da, poeta hutsa, hau da, soilik poeta idazten duen idazle bat, Eta gainera, nire kasuan igual, eta Itxaroren ere bai, igual beste genero batzutan gehiago idatzi dugu eta ezagunagoak gara. Itxaroren kasuan behar bada poema liburu gehiago dauzka, eta kantu hitzak eta bar. Nire kasuan bi poema liburu dauzkat paperean eta beste bat interneten. Eta beste lotsa puntu bat izan da. Gero beste lotsa puntu bat izan da, Itxaroren ondoan egotea eta maila berean jartzea. Baina horrek ez nauk eskatu, eta gainera telonero jarri zaituzte, ni hemen izar. Horrek ez nauk eskatu, zeren Itxaro aspalditik ezagutzen dut, mila aldiz eskatu dizkiot lanak egunkarirako eta berrierako, 1000 aldiz esan dit ezetz, eta ez goratzen inoiz eseskorik eman didanik. Ez dut uste, izan bada, aztu dukat. Eta beti oso harreman hona izan dugu alde horretatik. Eta gainera badakidalako Itxaro arrotasuna baduela, baina honetik, hau da, bestea errespetatzen eta maite duenaren arrotasuna, eta ez
bestea gutxiesten duenaren harrokeria. Orduan, alde horretatik lotsa hori gutxieneko izan da gaur. Poesiaren kasuan, noiz hasi nintzen eta gogoratuz, itxarok izan du 8 urte, ni ez nintzen goiztiarra izan. Gogoratzen izan 15 urterekin, edo, ez lehenago, porque 7. EGB, da gaur egungo DBH bat, bi, bastakit, 13-14 urterekin, senda izeneko liburu batzua geneuzkan, ni ez nintzen ikastolan ezi, eta nazionaletan ikasi nuen, garai hartan. Eta hor, pasarte batzuk egoten ziren, Pio Baroja, Ignacio Aldekoa, Selma Lagerlof, gogoratzen naiz asko Selma Lagerlofen ipuin batekin, Tolstoiren zati batzuk, noski Machadoren poemak, Quevedorenak, Gongororenak. Eta nik hor deskubritu nun mundu bat behar duena neurri batean, ez? 15 urterekin, ez da erreza askotan, ez da sozializazioa esaten den hori, orduan etzan itzuli erabiltzen, kezka hori ere etzan erabiltzen, seguru asko. Baina, ni nahiko ume berantiarra nintzen, bai fisikoki eta bai emozionalki ere bai, kognitiboki ez duke esango, kognizioaren alor batzutan ere bai, seguru asko. Eta, alako dekalax, alako ezin kabitu, ezin egokitu bat bizi izan nuen, nerabe asko bezala. Nera izan zen, esan dudan erakoa, beste batzutan kontrako ere izaten da. Oro har, nerabe gehienak daude ezin egon batean, eta ezin egon horri aurre egiteko asko lagundu zidan literaturak. Eta ez dakit zergatik, irutu zitzaidan erreza zela Machado imitatzea, edo Lorca imitatzea, edo Quevedo imitatzea. Torrela hasi nintzen, poema batzuk gazteleran hasi idazten. Gehien bat poemak hasieran, eta horiek izan ziren nire lehenengo idazlanak. Gero, ja Euskal Filologia ikasten hasi nintzen, eta orduan, nik pentsatu izan dut, pasatu nintzen ipuingintzara. Zergatik ipuingintzara, segura asko modan zegoelako, orduan, Susan eta zegoen argitaratzeko aukera, Susa aldizkarian. Eta hor, behar da ipuinak hor ja gailendu zitzaion poesiari, eta hor ausartu nintzen nire ipuinakin zehatzen. Eta gero novela bat idatzi nuen ariketa moduan, eskolan filologian, geneukan literatur irakasle bat, gaztelaniazkoa, baina, asko ikasi gendun arekin, surrealismoa zertzan, eta nik uda bat pentsatu nuen, novela surrealista bat idatzi dezakenik. Gina garai hartan, bai Pati Urkizu, eta zegoen, esan abanguardiaren garaia, N. Jesus, Sois Arbitorarena, eta bi gauza horiek lotuz, egin nuen nire lehengo novela, lauan idatzi, 5 argitaratu. Ez zuen izan Basilikak adinako oihartzunik eta aiarako kontrako... Egia da, orduan, idazle asko ez ginela, eta harrera hona izan zuela liburuak, eta ikusten zen aurreko belaunalditako jendeak nahi zuela jende gazteak idatzi. Behar bada Basilika bezalako nobelarik ez zuten nahiko, horrakorik ez, baina gazteak idatzi, euskaraz idaz genezala nahi zuten aurrekoek, eta nahi zuten segida bat ikusi, eta barrez. Eta horrela ona izan zuen, ez. Eta gero gehien bat, ni narratiban ibili nintzen, urrengo urteetan, ipuin gintzan eta novela gintzan. Galdu arte idatzi nuen, nik uste, horrein dela gutxi Lander Garrok esan du bere novela dala Fight. Bere bizitzako novela da, nolabait idatzi duen guztia, orain arte idatzi duen aurreko guztia hori idazteko izan dela. Nik orain atzera begiratuta bai pentsatzen dut, galdu arte dela nire bizitzako novela nagusia, ez dakit honena, txarrena, eta salduena bai, ze izan zuen bere arrakasta. Baina bai, konturatzen naiz orain ikusita, nik hori oso barruan neukan novela bat zala, gaztetxe inguruan bizi izan dako kontuak, zorionez ez momentuan idatziak, baizik urte batzuk geroago, eta horri esker, halako perspektiba batekin kontatuak, autokritika puntu batekin ere bai, eta oso, azkenean hor dago nire gaztaroko zati handi bat, eta nire formazio personalaren zati handi bat, eta horrekin batera, garai baten kronika,
neurri batean espero dut, edo nire asmoa, estereotipoetatik aparte, kontatuta. Eta liburu horrek izan zuen gero alako, nola esaten da, eskrezentzia bat, edo bigarren irtenaldi bat, edo bigarren isurialdi bat, eta hori izan zen Hautsian atza. Hautsian atza, nik uste dela, esan badaiteke, poema liburu afterpunka. Ez da punka, Galdu Artere ez da punka, Galdu Arten punkia agertzen da, baina gero idatzita dago eta gainera perspektiba ere ez da punkarena baizik. Nik orduan entzuten musikarena, ez ba, Psychedelic Furs eta Equan de Banimen eta Joy Division eta horako musika, eta musika horrekin zegoen giro, ez. Eta Hautsian atza nik pentsatzen dut dela, nik entzuten musika horrek, ni batzuetan saiatu nintzen, hitz batzuk itzultzen, horko lirik edo horko kantu hitz batzuk itzultzen, King Crimsonenak eta Joy Divisionenak eta baina ez nuen ikusten, ez nuen nik, orduan, nik banda sonora hori jarri nizkion hitza dira horri batean, Hautsian atza, poema liburuak, eta orduan, Galdu Arterekin oso estu lotzen da Hautsian atza nire lehen poema liburua, ez. Bueno, hori idatzita gero, nik uste poesia pixka bat utzita izan nuela, edo utzita baino gehiago idazten dituen poemak, baina orain hontaz, gero beste horretaz, eta ez nuen ikusten loturarik poema horien artean, batzuk atera ziren inon izatekotan liburu mistelane horretan, ez nolako ikusten poema liburu bat egiteko korpusik edo asmorik edo intentzio literariorik, ez? Eta, bueno, gero horko poemak eta beste batzuk bildu nituen, baina ez nuen ikusten liburu bat zanik. Eta, bueno, gero orduan deitu zidan Aritz Brantonek, Aritz Branton da Booktegi webgunearen sortzailea eta egilea edo antolatzailea, eta galdetu zian, abertzera baneukan, eta, ikusi nuen, bilduma bat, segular, poema bilduma bat, etzeukana behar bada koherentzia hundirik, baina, azkenean interneten gasturik ere ez dago, eta zen, traba hundirik ez du egingo hor, eta, ondo etorriko zait, poema horiek horre egitea, hor ematea. Eta gero etorri da hirugarren liburu hau, eta hirugarren liburu hau nik uste lotuago dagoela, Agur Euskadi nobelarekin eta Txistu eta Biok nobelarekin. Nobela horietan kazetari heldu xamar bat eta gizondu xamar bat da kontalaria eta alterregoa, edo, kontalari eta personalia nagusia, eta gizartearen arau nagusiak edo onartu ditu eta gizartearen bizimodu konbentzionalaren hildo nagusietan sartuta dago, personaje hori. Eta sortzen dira beste kezka batzuk, adinarena, sartzarrarena, eriotzarena, baita ere galdutako ametsena, edo galdutako ametsena baino gehiago, edo galdutako ametsenekin batera, baita ere gaztetan egindakoaren autokritika bat ere bai, aldi berean, gazte, nola esango genuke, gaztefobo ez izateko, gaztefobo izateari beldur bat ere bai, askotan sartzen geranean, askotan gazten gauzak ez ditugu ondo ikusten, baina uste dut ulertu ere behar dara hori, en fin, novela horietan agertutakoarekin lotuago dago mina hartzeko ere poema liburua. Eta beste kontu bat ere landu nahi izan dut poesia hauetan, poema hauetan, eta uste dut importantea dela, edo ni behintzat horri garrantzia ematen diot, eta da, Itxarok aipatu du, bizi garela hizkuntza askoren inguruan, eta ez ditugula mespretsatu behar hizkuntza horiek. Eta ados nago, baina iruditzen zait, baita ere, hori behintzat, ez dakit, irudipen bat baino gehiago da sentimendu bat, ez? Beste era batera esplikatuko eta. Oin dara gutxi hilda Iñaki Segurola,
idazle eta dizkidea, 10 egun dira, uste dut direla, hiltzala. Eta berak definitzen zuen bere burua euskaltzulo moduan, ez? Bera etzan euskaltzale sentitzen. Eta gainera, normalean, euskaltzaletasunaren inguruko ekitaldi guztien, ez dut esango gaurka, baina, bueno, ez zioten gauza honderik esaten euskaltzaletasunaren inguruko ekitaldi guztiak, ez? Euskaltzaletasunaren agerpen gehienek halako arbuio bat edo sentiarazten zioten, edo, bueno, ez dakit arbuioa dan, edo etzan sentitzen horiekin identifikatuta. Baina bere euskaltzuloa zen. Berentzako euskera etzan hizkuntza bat zen, zerbait gehiago, zen bere izaeraren, bere gorputzaren parte bat, amaren gandik jasoa, bueno, eta aitaren gandik, biak zituen oso maiteak, eta lagun artean ere bizi izandakoa eta barrez. Eta nik ere badut, seguru da bezain radikala izan gabe, edo, gaina bonarekin eztabaida handiak izaten dituen, batuari buruz, eta bar. Baina batzutan badukat sentsazio hori euskararen organikotasun horrena, ez? Bueno, nora eraman nahi dudan hau. Niretzako importantea da idazterakoan eta poesia egiterakoan, eta hau ulertu behar da bere zentzu poetikoan eta ez politikoan, saiatzen naiz, ez dakit hitza egokia da, esentzialista izaten. Esentzialista, esan dut, zentzu politikoan, ez da beste hizkuntzen aurkako ezer, ez da euskera beste hizkuntzetatik aparte nahi dudalako, baina bai nahi nuke bilatzen dut poesia idazterakoan, eta uste hori bilatzen zuela Iñaki Segurolakari idazterakoan, euskerak oso bereak dituen eta bereak dituen egiturak eta hitzak eta pentsamoldeak ere, esango nuke, pentsamoldeak, ez pentsamoldeak, gai bati buruzko pentsamoldeak, baizik kosmobizioak edo ikuspegi abstrakto horiek ere, eta bueno, Iñaki Segurolak Zet Kuiazua liburuan esaten du, euskerak saiatu dela biltzen euskerak zer esango lukeen, ez? Euskararen kosmobizioa nolabait, ez? Orduan, hori testuan, esaldian, hitzean egon da dila, ez? Eta iruditzen euskal poesiak horretan asko galtzen ari dela, bueno, eta euskara noski segura asko ala tokatu dalako, gizarte diglosiko batean bizi garelako, eta dudari gabe, euskara txikitatik jaso ez dutenen euskararen behar handia dugulako, eta segura asko altxor, zaharren euskararen altxor hori, erremedio hori gabe galtzen ari garelako, ez? Baina iruditzen zait, poesia badala leku bat, ez dut esaten derrigorrezkoa danik hori, baina hori lantzeko, ez? Orduan, bueno, horrekin esan dietena da, poema liburu honetan saiatu naiz, astuna izan gabe alba da, edo berba astuna gertatu naiz. Itzultzen zailak diren esaldiak egiten. Oso euskerarenak direnak, eta itzultzaile batek hartuko balu, itzultzaile hori lana emango diotenak. Eta gainera, itzultzaile hori decepzionatuta utziko dutenak, zeren ez du lortuko benetan euskerak hitz horrek, esaldi horrek, edo poema horrek euskeraz duen indarra. Hori bilatu dut, gero itzultzaileak askotan marabilak egiten dituzte, eta igual poema hobea egiten du itzulpenean, baina guztiz diferente egin beharko du. Badago pelikula bat, uste Lost in Translation deitzen dana, eta Lost in Translation deitzen da, poema bat, edo esaldi bat, itzultzen danean galtzen dana, ez? Derrigorrez galdu behar dana, zeren beste hizkuntza batean hori ezin da eman, ez? Eta iruditzen zait gaur egungo euskeran, motibo asko dira, eta diglosia da hori definitzen duena. Eta gainera gauza askoren ondorioz, gauza on askoren ondorioz gertatu da hori, baina nik sentitzen dut horren mina nolabait, ez? Gure euskera gero eta itzulgarriagoa dela, itzultzen errezagoa dela, eta uste poesia badala gune bat zera hori, ez?
berezitasun hori esentzia, ez dakit esentzia hitza egokia da, ze politikoki oso inkorrektoa da, baina poetikoki behar da esain beste. Esentzia hori bilatzeko edo gordetzeko edo transmititzeko edo plazaratzeko, ez. Eta horrekin lotuta, esango nahiko nuke, eta pena ez dut lortu dokumentu bat, adibidez, horretan, noski, hori egiterakoan, importantea da, norberak bere etxeko hizkuntza lantzea edo gogoratzea eta papereratzea edo zabaltzea. Baina baita ere, beste etxe batzuetako hizkuntza, beste euskal etxe batzuetako hizkuntza. Eta hor adibidez, ekarri nahi nuen hemen, eta astu intzait, ez dago argitaratuta, poema liburu honetarako idatzi nuen poema bat, ez dakit izenburua zen, baina abiatu zen hitz batetik. Hitz hori zen kontuarrea. Kontuarrea da kontuak mostradorea, hemen mostradorea esaten duguna, ez? Claro, non ikasi nuen nik hitz hori, Itxaroren eta beste askoren liburuetan. Eta iruditzen zait, pena badala, hitz hori hain ez ezaguna izatea, hitz hori eta beste asko ez, hain ez ezagunak izatea guretzat eta bueno, ekarri nahi nuen, anekdota moduan, hori, idatzi nuela poema bat kontuarrean hitzetik abiatuta, eta gertatzen dena askotan poema hori gero editoriari zitzaion gustatu, eta nik onartu nuen, poema etzala oso kaskar samarra zela, ez. Borondate batetik atera zen poema hori, eta zen kontuarrean hitza rebindikatzeko, baina askotan asmoak ez dira oso ondo okitzen idatzitakoarekin. Eta gero nahi nuen gaur hemen irakurri poema, baina azken orduan astu intzait imprimitzea. Bueno, honekin esan nahi nuena da hori, dudari gabe euskerak bidea egin behar du, hor daukagu euskera batua, hor daukagu euskaldun berriak, beharrezkoa dauzkagu, euskaldun berriak dira gainera segura asko euskaldunik alfabetatuenak, eta sekulako utxunea dago euskaldun zaharren alfabetizazioan, ze badirudi de ereduak eta barrek ez dutela lortzen delako alfabetizazio maila handia, nik hor kezka handia ikusten dut, askotan euskalduntzea baino alfabetatzea esote dugun beharrezkoa gaur egun, eta hortaz, idatzi eta hitz egin izan dut. Baina, ahaztu gabe, ez dakit, euskararen berezitasun horiek, eta uste dut poesia leku hona dela, horiek zehatzeko, ez. Eta, behar bada honek ekartzen dit gogora Itzol eta Lauxetaren arteko eztabaidak edo uste dut egon zirela hor, eta, Kode Izagirrek esan zuen behin, Aitzolek, Lauaxete fusilatzen denengoa, Koldo Izagirre oso gogorra da batzutan, bere metaforetan, eta Lauaxete fusilatzen denengoa Aitzol izan zela, ez. Nik hor ulertzen dut, Aitzolek nolabait nahi zuela bertsolarien eredua, eredu herrikoia, eta Lauaxetak areago jo nahi zuen, eta poesia aberatsagoa, Europatik eta hartutako kontuekin, eta bar. Hau da, askotan, zabaldu nahiak bultzatzen gaitu aberastasuna murriztera, ez. Eta dudari gabe, logika horren barruan zabaltzea importantea da, baina, uste poesia badala leku bat, hori, ez, aberastasun horiek gordetzeko, transmititzeko eta lantzeko, ez. Eta, susmoa daukat, edo, iritzi zera bada, berbada, diskutigarria. Gaur egungo euskal poesian, salbuespenak salbuespen, hori ez dala nik nahiko nukeen haina bintzat kontuan hartzen, ez. Da, ikuspegi personal bat, ez dakit. Eta, horraino nere espitxa.
Eta alde hortatik, saluzionak aipatu ditut, eta iruditzen itxaro, dudari gabe, erakutsi dizkigula, oso estandarrak edo oso ohikoak ez diren euskararen forma batzuk eta eskertzekoa dela. Aipatu gero ez zaizkit, ez gehiago etorri, baina beste bat da emokatu. Emokatu ere, hori oso itxarorena da. Emokatu, zinpurtu. Eta taule denuita, badut, alako nik ere, biziki nekez ikusten duten burua mesanotxea idazten. Enuke nahi, ipagaldean mesanotxea zabaldadin, espainol euskararen eredua zabaldadin, boligrafo, bolera, hitzuriek oro, badut nik alako bokaze bat bezala. Orduan, mesanotxearen ordez, erabiltzen duen, tablo de nuita, gauza bera da, tablo de nuit, gaueko, mesanotxe, boleraren ordez, guinak, eta guinak, guin hitzak bat da, eta joko bat da, holako desafio bat, baina egia da alde hortarik norberaren hitzak zaintzekoak direla, eta behar bada nik mesanotxe idazten badut, nunbait galtzen dut zerbait nire adenik. Ez da importanta, baina hala ere hori hitz hori da, gero beste bat, eta beste bat, eta beste bat, eta azkenean terminamos hablando en castellano, eske hau, eske hua, en fin, eta bar. Eta gure belaunaldi gazteak, biziki maite ditut, eta beren hizkera motak ere maite ditut, baina askotan, ipagaldean bertan eske eta horako horik ere sartuak dira. Poesian nahi badut nik eske jartzen dute ere. Egia da, purismoak eta beti dira kezkagarriak eta segura asko antzuak, baina nik uste gutxienez poesian eta literaturan badagola horretarako aukera, eta nik uste oso leku egokia dela kontu horietarako, ez? Eta, ohitzeko baita ere, hegoaldekoak iparraldeko formekin, ez bakarrik hitzekin. Oso importantea dira, esamoldeak eta esaldiak egiteko egiturak, ez? Eta horretik esaten dut, ez? Itzultzaileari zailtasunak eman alden neurrian, ez? Ez itzultzaileen kontra gaudelako, noski, deno nahi dugu, gure obrak itzultzea eta beste hizkuntzatara batzuetara iristea, eta bar. Baina hori ez dadila izan aitzakia gure hizkuntza pobretzeko edo gure hizkuntza beste hizkuntza bien antzekoagoa egiteko. Mantendu dezagun alda neurrian, beti hizkuntzak aldatzen nahi dira, bere berezkotasuna. Egia da, gero hizkuntza joko bat da ere. Eman dezagun, por cierto, edo klaro egiten badut nik, iparaldean edo hombre, hasten naiz, hombre, hor zira. Joko bat da, egan nahi du, ene hizkuntzarekin lotua naizela beste realitate bati eta horren inguruan ironizatzen dudala edo horrekin jostatzen naizela. Eta egia da, noizbait irakurtzen baduzuen elumatik mesanotxea, izango da, halako jartzun bat, edo Juan Luisek egin duen bezala kontuagarekin, da jartzun bat, da joko bat, beste gutarik kanpo den zerbaitekin. Eta hori ere literatura da. Horrein dela gutxi, aipatu duzu, barkatu, ez goratzen, mesanotxea. Dela gutxi Twitterreko eztabaida batean agertu zen tiradera. Kajoia, tiradera. Eta, esan zidaten, baina tiradera iparraldeko gazteek ere ez dakite zer dan, ez dakite hori egia dan, berba da ez dakite. Eta inkesta egin zuen, hori izan zuenak, inkesta egin zuen Hendaiako, ikastolako, ume batzuekin, eta, klaro, ez egiten zertzen tiradera. Hala ere nik esan nahiko nuke, hau ez dela hitz batzuen erabileren kontrakoa, baizik, beste, ez dela
hitz batzuen edo esaldi batzuen erabilaren kontrako kontua, baizik beste batzuen erabilaren aldekoa. Hor jarriko nukenekin ara. Ze, por cierto, eta, bueno, azkenean literaturan denak abitzen da, eta hori da, azkenean, por cierto bat oso ondatorri daiteke personajeak karakterizatzeko, edo esateko nungoa dan, ze hizkuntza daukan, eta bar. Eta azken finean, euskaltzaindiak horiek ontzat ematea ez dut gizki ikusten. Hain zuzen, normalean kritikatzen zaio, berandu iristen dela askotan, eta bar, ez? Kezka beste bada, zer ez degun erabiltzen, ez? Eta hitzak baino gehiago esan nuke esamoldeak. Esamoldeak askotan kalkoak dira, frantsesarenak, edo espainolarenak, edo inglesarenak. Adibidez, bueno, auspoa bilduma irakurriko bagendu, eta hor, segura askoan ere ongo dira esaldi erabili ezinak eta okerro daudenak, edo eta kalkoak asko gainera, bai. Baina, badago beste aberastasun bat galtzen ari garena. Galera hori logikoa da, gizatiarra da, historia guztietan gertatzen da, beti galtzen da zerbait historian aurrera eginala. Baina berriz diot, poesia eta literatura lekunak dira, hoiekin jolasteko. Niri interesgarria iritzen zait, luze hitz egiteko ematen du gaiak, baina eskatuko nizuke poesia ere bat irakurtzea. Interesgarria da, gaia, baina, igual gai honekin lotura daukan... Mugatua daukagu eta... Bueno, pues... Bueno, irakurriko dut, ez dakit zer ikusia daukan esan dudanarekin, baina, bueno, zer ikusia dauka... Ui, ezki apuntatu dut horri aldea. Bai. Erretena gainezka. Lehen aipatu da lotxa, eta lotxaren beste alderdi bada, ni poesia errezitatzen oso gutxi aritu naiz, eta ez zait asko gustatzen, baina, bueno, salbezuen batengo dugu, eta barkatuko didazue. Erretena gainezka. Eurizarriak etxe aurreko errepideko eskorraren bazterreko erretenari gainezka eginarazten zionean, aitzurrarekin txirrik itxarraka bidea irekitzen zion urari. Inork ordaindu gabe, inoren mehatxuri gabe, auzolanaren zentzuri gabe, alegia deusez utzaren truke. Etzen inor baino hobea, ez da bereziki eskuzabala ere, antipatikoa zen, ezerri esatekotan. Baina erreten gainezkatuak aitzurra eskatzen zionean, ez zuen inoiz utzik egiten. Euria, erretena, aitzurra, eta norberaren eskuak munduari zentzua ematen. Zikoitzen arentzat ere, paradiso infinitu baten miniatura. Bueno, txalo bat. Poema hauza, poema honen jatorria da, ni bigarren pisuan bizi nintzen, herritik kanpoaldean, futbol zelaitik gora, baserri giro batean, baina pisu etxe batean. Eta bosgarren pisuan bizi zen mutiltzar bat, orduan nola esaten zen, donado bat, bere arrebarekin, ziren PNV-ko integristak eta oso religiosoak, eta hau txomin deitzen zen, oso gizon zikoitza zen, gurekin beti asarre, baldeakin jolasten genulako, edo, bueno, umeekin beti herritan, ez? Eta, bueno, gainerako bizilagunekin ere bai. Baina, euria egiten zunean eta errepide ondotik zetorren erretena gainezka egiten zunean beti, atxurrekin, inork eskatu gabe, han egiten zuen bere auzolana zertzan, segurasko jakin gabe. Eta berari eskenia. Eskerrik asko. Interesgarria esan da zuen entzute, eta, bueno, luzerako emango luke gaiak, baina, ez dugu denbora gehiagorik. Ez dakit hor, entzuten zaudetenen artean, zerbait, horbaitek errezitatu nahi duen zerbait, o galderarik, edo badagoen zerbait.
nik neuzkan prestatuta Itxaroren poesia bat, eta Juan Luisen beste bat. Denboraz ez da gindola gabiltzan, badaukago. Pixka bat ikusteko, hasieratik esan dizuedana, iruditzen zait bien artean, badagoela paraleletasun bat, orduan, ni pixka frikina, batzutan, eta igual, nik ikusten dudana, besteok ez duzue ikusten, baina, Nik esango nuke, Itxaroren basilika dala nire galdu arte, neurri batean. A ber, distantzia salbatu ez nahi konparatzen ari, baina berak nolabait gizarte bat bere, etzan egokitzen gizarte bati edo aurka egin zion novela horrekin, eta nik galdu arterekin, beranduago, antzeko, guk ere genon gure guraso katolikoen kontrako zera bat, eta galdu arten jaso. Eta gero, beste paralelismo batzuk ere ongo dira, baina nagusi nahi, eta gero idazten hasi ginen. Bai, hori denbora, garaia, eta garai punki hortan. Bai, hori da. Punki hortan, eta iduritzen zitzaigun dena egin behar ginuela, idaztekoa zen guzia, itzultzekoa zen guzia, ipuinak, artikuluak, main inguruak, emakumea eta literatura gaiaren inguruan, hainbat eta hainbat main inguru egin dituen Tereira Zorza eta Laura Mintegirekin. Gaia berri-berria zen, 80ko hamarkadan, orain bada garatu da, eta hainbat ikusmolde aurkitzen dira, gai horren inguruan eta mainan denbora haietan, etzen deus. Jendartea, euskal gizartea, etzen oroitzen ere, emazteak bazirela, apezak igandeta, anaia maiteak, anaia horietan, arreba edo batzu baziren, hori etzen ikusten denbora haietan. Eta egia da, literaturan, eta gainerat emaztea eta literatura gai hori esker, gure altxorra deskubritu ginuen, baita ere kanpokoa, Virginia Woolf, Simone de Beauvoir, nik ezagutzen nuen, eta hene kultura baitzen, baina Virginia Woolf eta kontinente oso bat deskubritu ginuen, eta hori zen gure gaia, eta horretarik segitzen dugu, eta horretan segitzen dugu, eta segituko dugu, eta orain emazten poesia eman dezagun, emakumeek idatzi poesia, normaltasun batera heldua da. Ez da gehiago kasu egiten ere idazlearen generoari, ez zaio bate kasu egiten. Nahiz eta beti emazten literatura delako idazlea, euskal emakume idazlea. Emazte askok, neska gazte askok, gure artean, gaiten dute, utzi kendu emakume hori eta hartu euskal idazle, edo idazle bakarrik. Jakinik, gure artean, gehienek euskaraz idazten dugula, bakotsak dugun euskararekelako gure amodio partikularrarekin, gure bizioekin, gure hitzalekin, eta guk batzuetan halako argitasun batzu ere baditugu hizkuntzak emaiten dizkigunak. Hori da. Orain hortan gira. Eta ikusten baduzue, sartzen bazizte elkar denda batean, hartu lehen mahai hortan, zenbat idazlen erdiak orain, izenez emazteak dira, emakumeak dira. Ez bakarrik Euskal Herrian, mundu guztian. Baina, hortik, segiluta, bai badagoela orain emakume idazleen aldarri bat, emakumeen literatura hori aldarrekatzeko. Orduan, iruditzen zait, zuek hasi zenuten bideo hori, hortatik ari direla segitzen batzuk, emakume asko eta interesgarriak. Beraz, bukatuko dut Itxaroren poesia bat eta Juan Luisen beste bat irakurtzen, eta, baten batek zerbait baldin badauka esateko, bota, eta bestela bukatzen joango gara. Mintza da dira, edo isil da dira, betirako. Itxaroren poesiak izenburua dauka gu.
Norbaiten bizian garen istripua, hutsa handi bat eta hala ez beharra. Euritik landa den loizko zipua edo sendretako arriskan beharra. Ez dugu irririk, begirik, oiurik, gu gabe mundua berdin litzateke. Inutil gabiltza, eskuak loturik, ustea, itxura, sinestea, neke. Biltzen ditugula besteren ondarrak, urteak isurtzen dira errautsetan, hilez betirako hor zoriongarrak. Eta azken atxaz, bularraren zokotik gure pizulatzak airatuz hautsetan, kentzen gaitu laster geroen gogotik. Itxarorena. Eta pixkat paralelotasun hori mantentzen duen, aurkitu diodan beste Juan Luisena, izan ere liburuari izenburua ematen dion poema izena daukana, mina hartzeko ere, honela dio. Artean, jaio gabe nintzela, bizitza zer den ulertzerik izan banu, bizi nahi alnuen galdetu balidate, eta bizitzara jauzi egiteko proposamena egin, ezezkoa emateko gauzani, mina hartzeko ere. Bueno. Bueno, horrelaxen bukatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, azken bat irakurriko dugu. Ados. Ekarrite. Hemendik. Behar bada abusatzea da, baina. Hare, bideko. Siberuan egaiten zen, azkena txutik. Halaber egin dezagun. Begiratzen dut gogoan, buruunaren zokoan, etxe barneko usaina. Amak goizik egin salda, familiako mahaina, eta sukaldeko malda. Begiratzen dut gogoan, ogoitzapenen zoroan, bustia ezkaratzean, aitaren tresnen balantza, xingarrazpien atzean, eta sagutxoen dantza. Begiratzen dut gogoan, memoriaren gozoan, arindoan aizeona, ogien uhin horia, zeru urdinen sakona, eta lagosen loria. Begiratzen dut gogoan, bizitza nola badoan, nere herrikoen soa, perla sortu izerdia, ardoan galdu basoa, eta erran hitzerdia. Begiratzen dut gogoan, azken beltzaren mokoan, haur nintzaneko denbora, ur eta oian artean, nola lehen bedilora, zorion bat anartean. Ur eta oian artean, nola lehen bedilora, zorion bat anartean. Mire esker. Bueno, nik akuratu dudan poema zeru-zerukoa deitzen da. Eta nahi badezue YouTubeen begiratuta poema honen bertsio kantatua egiten du Garik. Uste deitzen dela zerua, edo Gari, zerua jarrita uste dut ateratzen dela. Maitasun poema bada, simplea. Zeru-zerukoa. Zeru-zerukoa zara, zeruko zoru da zure azpian izara. Zeru-zerukoa zara, zeruko egiten nauzu nire ondoan etzanda. Zeru-zerukoa zara, aingeru ez izan da. Egalik ez duzu baina, bai egalen ikara. Zeru-zerukoa zara, zeruko egiten nauzu nire ondoan etzanda. Zeru-zerukoa zara, zeruko zoru da zure azpian izara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, hemen egoteagatik,
tarte hau gurekin partekatzeagatik, eskerrik asko zuei ere etortzeagatik, eta hemen bukatuko dugu saioa. Eskerrik asko. Argazki badenekin. Orain denokona argazki ateratzera. Ados. Etorri eta... Bueno, netzat ez da gerezko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Nafarroako liburutegiari ere, aukera hauen bateagatik, hau azkeneko saioa da, hemen bukatzen dugu zikloa, beraz, eskerrik asko Nafarroako liburutegiari, eskerrik asko Atxa elkarteari, zu Atxa erakusketa oraindik bukara arte egongo da hemen ikusgai, eta, hemen bukatuko dugu. Eta orain, argazkia ateratzera, etorriko gara guztiok aurrera, bai? Bai, kolektibo bat. Bai.